Dindeia Fundazioa Euskara eta aisialdia uztartzen dituen elkartea da. Nafarroan lan egiten dugu eta gure alea jarri nahi dugu Nafarroan euskararen normalizazioan. Aisialdiko denetariko ekintzak egiten ditugu. Udalekuak, eskolaz kanpoko ekintzak, tailerrak, familiendako proposamenak, hezitzaileen formazioa, pixka bat denetatik. Nik esango nuke jartzen diogun gogoa, gauzak maitasunez egiten ditugula eta Nafarroan euskarak bere tokia izan dezan jartzen dugun indarra eta gogoa. Alde batetik elkarlanean sinesten dugulako eta elkarlanerako aukera polita delako eta batez ere oinarrik dituen printzipioekin bat egiten dugulako. Aisialditik ere etorriko dela euskararen berpizkundea.